ekonomiaren beste emanaldi bati ekingo diogu. Euskal ekonomiari pultsu hartzen badiogu, hazkunde leuneko eremuan mantentzen dela ikusiko dugu. Hori adierazten digu 100 adierazle baino gehiagorekin egiten den termometroak. Nazioarteko testuinguruak eragindako deselerazioa nabari da, zoru irmoa zapaltzen bada ere. Lehen hiruhilekoan Euskadiko etxebizitzen prezioa 3% baino gehiago igo zen urteko aldakuntzan, baina estatuko batez bestekoaren azpitik. Etxebizitzen prezioek gora egiten jarraitzen dute, baina 2008ko finantza krisiaren aurretik izandako mailetatik urrun daude oraindik. Bestalde, Euskadiko industria produkzioa pixka bat murriztu zen apirilean urte arteko tasan ikus dezakegunez. Kontsumo ondasunak bakarri zabaltzen dira, 2%tik gorako hazkundea izan baitzuten. Hurrengora arte.